Bihotz birikietako bizkortze orokorra. Ebalatu pertsona kontziente dagoen. Egiaztatu arnasa normaltasunez hartzen duen ala ez. Pertsona batek bat bira deitu eta desfibriladorearen bila joan. Beste batek bihotz masajeari ekin. Desfibriladorea piztu eta argibidei jarraitu. Bihotz masajearekin jarraitu, desfibriladoreak adierazi bezala, larrialdiko taldea bertaratu arte. Kanpoko desfibrilladore erdi automatikoaren funtzionamendua. DESA, desfibrilladorea heldu bezain laster, piztu eta on tekla sakatu. Ipini elektrodoak pazientearen bularralde biluzian. Entxufatu elektrodoen konektorea argi intermitentearen ondoan. Bihotz erritmoa aztertzen, ez ukitu pazientea. Aholkatzen da deskarga bat egitea. Aparatua kargatu egiten da. Pazientearen gandik urrun egon. Deskarga bat egin orain. Sakatu botoilaranja orain. Deskarga bat eman da. Bihotz erritmoa aztertzen.